Gaur, Nafarroako gobernuaren lehendakariak iragarri duen birmoldaketari dagokionez, Euskal Herria Bildutik adierazi nahi dugu, espero dugula aldaketa horiek legegintzaldi honi bultzada emateko balio izatea berak esan duen bezala. Urtebete baino gehiago falta da legegintzaldia amaitzeko eta gobernuak Euskal Herria Bildurekin sinatutako akordio garrantzitsuak ditu. Akordio horiek betetzeak zalantzarik gabe ditugun erronka garrantzitsuei hobeto aurre egiteko balioko du. Eta betetze horretan jarraituko du gure ekintza politikoak. Horregatik, espero dugu gobernuaren birmoldaketa gure akordioak garaiz eta behar bezala betetzeko ere balio izatea ze horrek onura ekarriko die Nafarroako herritarrei. Iragarritako aldaketak positiboak izango direla uste dugu baldin eta Nafarroak behar dituen politika publikoak eta eraldaketa anbizio handiagoz bultzatzeko balio badute. Euskal Herria Bildutik askotan adierazi dugun moduan, lehendakariak berak ere gaur esan du inertzia ezin dela aukera bat izan. 2026 urtearen hasierarekin Euskal Herria Bilduren helburua da etxebizitza, eskubidea, pentsio duinak eta zerbitzu publikoen indartzeko ahaleginak handitzea. Gainera, kudeaketa publikoaren gardentasunaren eta eredugarritasun politikoaren alde aurrera egitea ere gure lehentasun bat da. Eta horregatik lanean jarraituko dugu ikerketa batzordean Euskal Herria Bilduren lehendakaritzapean. Horregatik guztiagatik 2026 urte honen hasiera aprobetxatuz, indar aurrerakoien arteko lankidetzari balioa eman nahi diogu berriro ere, interes alderdikoietatik haratago Nafarroako herritarren beharrak erdigunean jartzeko. Euskal Herria Bildutik jarraituko dugu gobernua premiatzen, une honetan beharrezkoak diren neurri ambiziosoak har ditzan.